Egunen guztioi, gaurkoan beste problema batekin natorrona eta aurrekoarekin gertatu zen moduan, problema mota hau oso tipikoa da. Beraz, goazen zuzenean irakurtzera eta aurrera. Problemak esaten du, baserri batean oiloak eta behiak dituzte. Ni gaur goizean ara joan naiz eta 12 buru eta 34 hanka kontatu ditu. Galderak, zenbat oilo zeuden eta zenbat behi. Tira, orain irakurrezazue buruketa behar baduzue eta norbaitek edo zer azpimarratu behar izatekotan azpimarratu edo dena helakoa. Behin hori eginda, bigarren pausoari egingo diogu. Zein pauso? Ez ezagunak identifikatzeari. Dena den nik hori baino lehen, problema hau baserri batean kokatuta dagoenez, baserria jarri dizuet, baita animaliak ere bai. Beraz, hemen ditugu, bai oiloak eta bai behiak, eta ni baserrira joan naizenean kontatu ditu. 12 buru eta 34 hanka. Eta kalkulatu beharrekoa da, zenbat oilo zeuden eta zenbat behi. Irudi honetan agertzen dira jada zenbait, baina hemengo kantitatea ez da problemakoa. Hau nik horrela jarri dut problema girotzeko. Beraz, arraitezen isa eta i identifikatzearekin. Normalean isa eta i ez ezagunak direnez, probleman galdetzen duenetik ateratzen ditugu. Kasu honetan problema galdetzen du. Zenbat oilo zeuden eta zenbat behi. Beraz, guretzat isa izan liteke oilo kantitatea eta y b kantitatea. Edo alderantziz, isa behi kantitatea eta y oilo kantitatea. Nik horrela idatziko dut, behitu. Isa behi kantitatea, y oilo kantitatea. Baina orain konturatzen bazarete problemak ematen dituen datuak, buruak eta hankak dira. Baina orain, pixka bat pentsatu beharra dago eta konturatu behar zarete benetan buru kantitatea, behi baten buru bat eta behi bat zenbaki berdina direla. Nik 2 behi baditut, 2 buru ditut. Nik 10 behi baditut, 10 buru ditut. Beraz, isa izan daiteke behi kantitatea, baina aldi berean izan daiteke ere bai behien buru kantitatea eta berdina oiloekin. Beraz, nik hori idatzita utziko dut. Behien buruak izango dira isa eta oiloen buruak izango dira i. Baina gogoratu, isa ere izan daiteke behi kantitate totala eta y oilo kantitate totala. Dena den nik buruak erabiliko ditut gero ikusiko duzu ez zergatik. Goazen urrengo pausora. Urrengo datuak hankekin zer ikusia du. Buruak jada idatze ditugu, baina hemen hankak ditugu. Problemak esaten du, ez dakit zenbat hanka kontatu ditut. Baina, karo, guk jada isa eta i erabili ditugu. Beraz, nola idatziko dugu hankekin datuetako zerbait? Tira, hoxe da problemaren beste zailtasuna. Konturatu behar zarete, behi batek behien buruak isa dira. Beraz, behi bakoitzak zenbat hanka ditu. Behiek beti 4 hanka dituzte. Beraz, imaginatu, guk 2 behi baditugu, beti 8 hanka izango ditugu. Nik behi bat badaukat, beti 4 hanka izango ditut. Nik 3 behi baditut, beti 12 hanka izango ditut. Zergatik, behi bakoitzak beti 4 hanka dituelako. Eta hori da zuek ikusi behar duzuena. Nik horrela idatzita utziko dut. Isa behien buru kantitatea bada, 4 bider isa behien hanka kantitatea izango da. Zergatik, behi bakoitzak beti 4 hanka dituelako. Eta berdina egin behar da oiloekin. Eta hori da problema honen zailtasun nagusia. Honetaz konturatzea. Oiloekin zer izango da? Nola ez bi i. Zergatik, oiloen buruak i badira, oiloen hanka kantitatea 2i izango delako. Zergatik, nik oilo bat badaukat, 2 hanka ditudalako. Nik 2 oilo bat ditut, 4 hanka izango ditudalako. Eta horrela funtzionatzen duanek. Beraz, datu horiek ere gure taulatxoan jarriko ditugu. Beraz, horrela geratzen dago. Behien buruak isa badira, behien hankak izango dira, buru kantitatea bider 4. Behi bakoitzak 4 hanka dituenako. Eta oiloekin berdina. Oiloen buruak y badira, oiloen hankak izango dira 2 bider y. Eta honekin jada sistema osatu dezakegu erraz. Honako hau izango litzateke sistema. 2 zatitan egingo dugu. Lehen zatia buruekin eta bigarrena hankekin. Zergatik, hemen buru kantitate totala ematen digulako problemak eta azpian hanka kantitate totala. Beraz, denengoa erraza. Isa gehi i berdin 12. Zergatik, behien buru kantitatea gehi oiloen buru kantitatea 12 izan behar delako.
Ni araion naizenean 12 buru ikusi ditudalako. Eta bigarren zatia berdina izango litzateke, baina hankekin. Ni baserrira joan naizenean 34 hanka kontatu ditut. Beraz, 34 hanka hoietan bazeuden behienak eta baita oioenak ere. Beraz, hori idatziko dut ekuazio batean. Behien hankak 4 isa dira. Beraz, 4 isa gehi oioen hankak 2i, 4 isa gehi 2i, berdin nik ikusi ditudan hanka guztiak. 4 isa behien hankak eta 2 isa eta 2i barkatu oioen hankak. Berdin 34. Eta honekin jada ekuazioa sortzen da. Ikusten duzuen moduan, goian izango ditugu buruei buruzko ekuazio bat, eta azpian hankei buruzko beste ekuazio bat. Eta honekin jada, sistema osartuta egongo litzateke, zuek nahi duzuen metodoarekin hau egiteko. Eta hau da problema guztia, errepikatzen dut. Problema hauek duten zailtasun bakarra da, konturatzea zein izango den aldagaia, kasu honetan buruak, eta gero bigarren aldagai hori, kasu honetan hankak direnez, ikustea ze erlazio duen lehenengoarekin. Adibidez, behietan bider lau da, behi bakoitzak lau hankaiturako, oioetan bider bi da. Baina guk izango bagenu hemen, adibidez, 100 zango bat, izango litzateke x eta 100x, 100 hanka dituztelako. Eta hau da guztia, aurkituko dituzue halako problemak baita beste enuntziatu batzuekin. Nik adibidez, oioak eta biak erabili ditut, baina oso tipikoa da ikuste adibidez zoo batean, bufaloekin eta ostrukekin, dena delakoa. Baina guztiek berdin funtzionatzen dute. Eta hau da guztia, animo!